Ja alde egin dute, isilpean zain geunden, baina jokalari batzuk alde egin dute eta eskerrak emango dizkiogu, txalo sorte ez, baina eskerrak bai Asier Riesgori, berak hitz batzuk emango baitizkigu, eta bueno, Asier, gaurkoan pena bat, Euskal selekzioarekin berriro ere jokatzeko moduan, baina ezin izan da. Bai, pena, bueno, nik uste dute partidua, bueno, ez degula merezi izan galtzea, aukera pilo bat inditugula irabazteko, baina, bueno, horrela, futbola batzutan, ez, sorte txarroki degula, eta bueno, sorte txarroki dugu bat ez. Ez erreztute egin, lehen zatian, Aritz Aduriz bi aldiz alegin da txilena bitartez, bazirudien festa are eta borobilago egin nahi zuela Donostiarrak, baina azkenean festa borobila ez besteek eraman dute eta zuek isilik buru makur edo zela jautzi behar. Ba, nik uste batez ere bigarren zatian aukera oso onak egin ditugula, berai, bueno, atzean sartu dira eta bueno, baloi guztiak atera dituzte. Ez dugu gola sartu eta gero, bueno, bi kontratan bi gol egin dizkigutez. Pena bat, baina bueno, olakotatik ere ikasten omen da, Euskal selekzioak izen horrekin, izanarekin ez, baina izen horrekin hirugarren partida zuen, 2011 honetan Estonian ere jokatzeko moduan izan zarete, Tallinen garaipena eskuratu zenuten, hau dena aurrera pausoa da ametsa errealitate bihurtzeko ez? Bai, garbi dago, bueno, nik uste dute hori dala bidea, ez? Nahi duguna da aurrera pausoak eman, eta bide hortan gaudela, ez? Nik uste dute horrela jarraitu behar degula, kanpoan ere bai, bueno, beste batzuen kontra atera ginen bezala Estonian, eta bueno, nik uste dute hori dala bidea, ez? Oso ondo zapatuan bukatuko da urtea, eta bueno, 12 matxak jatearekin sorterik onena izan dezazula Iruñaldean. Eskerrik asko zuri. Hauetxek Asier Riesgoren hitzak, buru makur.